Iazko irailaren bian izan den desalojoa eta ura salatzeko egindako elkarretaratze baten arira, poliziek karga bortitzak egin eta sei pertsona atxilotu zituzten beste hainbat zauritu eta identifikatzeaz gain. Martxoaren 15ean epaituak izango dira. Eta 3 urte eta 9 hilabetekoa da haietako bostentzako gartzela zigor eskaera. Eta 2 urtekoa 6.arentzat. Azken urte eta hilabeteetan bizitzen ari garen ofentsiba ekonomiko eta politikoaren testu inguruan, okupaziorako aukera ere erasotua izaten ari da. Desalojoari loturiko isunek eta prozesu judizial honek asmo argia dute. Espazioen gaineko langile kontrola eta bere defentsa deusestatzen. Jabego pribatuari antolakuntza zaurre egitera usartzen den edonor beldurrez mantentzearekin batera. Burgesiaren gandik eta bere alderdien gandik independentzia zantolatzeko ezinbestekoak zaizkigu azpiegitura hauek. Eta beraz, hil alabizikoa zaigu espazioan defentsarako aukera kanditu eta represioari erantzutea. Hortaz, auziperatuei elkartasuna adierazi eta espazioen defentsaren aurkako eraso hau salatzeko epaiketa du egunean bertan. Goizeko 9:30 epaitegien aurrean egingo dugu elkarretaratzera, bertaratzera dei egiten dugu. Auziperatuei elkartasuna, espazioen defentsari epaiketarik ez. Chapo todo.